Testuinguru historikoan ospatuko da urtengo aberri eguna. Hemendik oso gertu, Europan bertan, bi herri, Eskozia eta Katalunia, bere buruaren jabe egitera doaz. Nola, herritarrei hitza eta erabakia emanez. Horrela lortuko dute, Europako mapa aldatzea. Guri ordea, euskaldunoi, Madrilek eta Parisek, herri eta herritar gisa dagozkigun eskubideak ukatzen dizkigute. Ba, oso garbi esaten diegu. Guk erabakiko dugu gure etorkizuna, guri dagokigu. 2014 erabakitzeko eskubidearen urtea izango da Europan. Horretarako, gure buruaren jabe egiteko eta Euskal Estatua Europan eraikitzeko eta lortzeko, EH Bilduk indarrak batzeko eta elkarlanerako deia egiten die herritar guztiei.